Bueno, esango idazue Solferino alkatea nun jarri zen bizitzen? Bigarren pisuan. Eta zergaitikan bigarren pisuan? Pisurik eguzkitsuena zelago. Eta berari eguzkiak gustatzen zaio. Oso ondo. Eta Mikel Minali? Lehenengo pisuan. Oso ondo. Zergaitik? Hori da. Igo gailurik ez zegoen eta pisu hori horregaitikan hartu zuen. Laxaro Aitona, nun dago? Bigarren tartean. Zergaitikan? Hori da, Solferino semearen gandik gertu egun naizuelako, ez da? Simon Sirena Jolea, nun jarri izan bizi? Zuek badakizute gure eguneroko bizitzan izen batzuk oso luzeak direla. Jose Luis. Eta horren ordez, esaten dute, Jose Lu, pentagrama enean berdinak gertatu zen. Izenak luzeegiak zirela eta murriztu egin zituzten. Bere izenak erabili beharrean, ez izenak edo goitizenak erabili zituzten. Solferinoren ordez, Sol. Mikel Minaliren ordez, Mi. Laxaroren ordez, La. Reperen ordez, Re. Domingo Gorringoren ordez, Do. Simonen ordez, Si. Fataliren ordez, Fa. Eta Dorortearen ordez, Do. Bueno, oso ondo. Orain egingo deguna da, nik makilarekin markatuko dut, eta ikuitzen duen momentuan zuek bere izena esan behar dezute. Az gaitezen. Solferino? Sol. Mikel Minali? Mi. Laxaro Aitona? La. Simon Sirena Jolea? Si. Repe Rokeroa? Re. Domingo Gorringo? Do. Fatali Mamua? Fa. Eta Dorotea Dordoka? Do. Bueno, orduan, orain, egingo deguna izango da, nik makila jarriko dut eta zuek zein den esango dezue. Prest! Eta orain, gure pertsonaiek aurpegiak entzen diegu, baina berdina da, notak dauzkagu. Beraz, berdina egingo dugu. Sol, Fa, Re, La, Do, Mi, Si, bat eta ja. Sol, Fa, Re, La, Fa, Si, Sol, Mi, Re, Do, Fa, Do, Sol. Bueno, ikusi dugun bezala lehen, pentagrama enean pertsonaiak bizitzen jarri ziren. Bakoitza bere izenarekin. Egun eguzkitsua irten zen batean. Solferino jauna balkoira irten zen. Ura zen ura eguna, berari gustatzen zitzaizkion hoietakoa, eguzkitsua. Hizketan hasi zen, baina bere ahotik ez zitzaion hitzik ateratzen. Soinuak baizik. Berari zegokion soinua. Sol. Baina, hala ere, guztia ulergarria zen, orain ikusiko duzuen bezala. Sol, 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 sol.
zegoen, eta goizeroko gimnasiariketak egiten ari zen Mikel Minalirekin solasean hasi zen. Sol, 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 sol. Mi, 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 mi. Mikelek musika erabiltzen zuen bere gimnasiariketak egiteko, eta volumena altu xamar zeukan. Eztabaidan hasi ziren biak. Sol, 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 mi, mi, mi. Sol, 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 mi, mi, mi. Sol, mi, sol, sol, mi. Sol, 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 mi. Eztabaidarekin Laxaro ere esnatu zuten eta zer demontre gertatzen zen jakina izan zuen. La, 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 sol, sol, sol. La, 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 mi, mi, mi. No, no, no. Do, mi, sol. No, no, no. La, fa, re. No, no, no. Re, fa, la. No, no, no. Sol, mi, do. No. Eta baldakizute zer dela eta azaldu zen Dorotea Dordoka gure pentagramaenean? Ez, begira, ni oraintxe kontatuko dizuet. Dorotea Dordoka, Dordokez beteriko herri batean bizi zen. Dordokak bakarrik bizi ziren herri horretan. Eta aspertuta zeuden herrian egoten denak batera, eta bidai luze bat egitea bururatu zitzaien. Bidaia egiteko? Aproposena trena zen, eta Dordoka guztiak tren geltokira joan ziren. Hantxe zeuden Dordoka pilo bat trenaren zain. Trena iritsi zanean, orduan izan ziren komeriak. Denak igo nahi zuten. Eta arazoa konpontzeko, tren gidariak onela esan zien. Bagoi konpas guztiak, tamaina berdinekoak dira. Eta honela sartu beharko dezue. Amona bat. Ez dira gehiago sartzen amona bat. Edo eta bi ama. Edo lau ume. Bat, bi, hiru eta lau. Baina nire umeak oso beldurtiak dira, ezin dute bakarri jun. Orduan, ama bat eta bi ume izan beharko dute. Eta honela, ama bat eta bi umeak. Bidaia luze bat egin zuten. Luze egin zuten. Munduko zokorik ederrenak ezagutu zituzten. Baina, egun batez, trena hondatu egin zen. Eta gaua, han pasa behar izan zuten. Denak ados zeuden, bat ezik, Dorotea Dordoka. Dorotea Dordoka